costos tan altos, cancelar zurra kabilia, taindar diparika, ez uste horre bati, nia atzenikan, kastigatua gati, gogoratu iran, urungo arain didalkar, lehen gole potikan. Lehen biziko agurra, zendi maiteari, guraso da emazte, semea da beri. Besarka da osoba, dena anindan hori, otoitzekin da jogur, garboiko jaunari, bizirik etorri naiz, eskerrak leragi. Arratzaldeon guztioi, eskerrik asko, jendetzia bildu gara eta plazerroa da Erbizian nolako orkesten bat eitzia. Honetxek izan zian gure aitzitzak kanta ausitxuan bertzuak kartzelan isa laurte einostian, etxera sartu zanean. Honetxek izan zian bertzuak eta izan zen doinua. Eta honen bertzu honek agertu zian 1978an bera hil da lau urtera Argentinan eta gaz esan Eusko Deia aldizkari zen. Antoni Astigarragak inzortzan artikulu batian eta razitxuan bertuak. Bueno, zamen izan beti ezagutu izan dauz, baina han publikau zian. Eta hori izan da, alde batetik, liburu honen ezurduria. Azurduria eta liburuan atalak be, bertuen izenekin doiaz, ze Beronek, aitzitxak berak, deskriba gure bat, beran bizitza, beran bizimodua, beran ibilbide guztia, kartzelan eta kartzelatik aurretik eta ondoren, ba, bertzuan, ez da? Eta alde batetik ukidon bertzu hori, baina baitxea behar ukidon zuertia, urtietan gordeta izatia altxor bat etxian, eta zan, aitzitxak kartzelatik bialdutako kartzen. Familia izia asko dale, horako kartak gordeta dauzkenak, baina guk egin duguna da aurrera pausu bat emoan eta karta horrekin liburu bat egin. Ze papelak, 70 urte, esaten dabe, 70 urteko bizitzia daukala, eta 70 urtean ja desegin egin da papela. Eta saiatu harren papela baldintza honetan gordetzen, baina, 80 urte pasau dira, eta kartak doiaz, pixkaka puskatzen. Eta orduan, inora eguan aurretik, erakunde den batela, edo ikerlari zen aurrian jarri aurretik, pentsau benduan, historialari bat edo aurkua eskatu ondoren, pentsau benduan zeo zehitzen material aurrekin, ez da? Ez da nikua izan eskanen hau, eta digitalizau, pentsau benduan, bueno, egin digun liburu bat, nik hori egiteko gogoan lotan eta familiziak gara behin lebat eta esan zuzten aurrera. Lagoi urte pasau dira eta, bueno, ez da historizia berezi bat hemen kontatzen dena. Da, persona arrun baten historizia. Ez du eroi moduan azaldun nahi dira egitza, zan bat egitzao. Baina, material horrei ezker, ikertu alizan dut beran ibitide guztia. Eta gero sorpresa asko behar aurkitzu dut dut, ez da? 3 urteko lana izan da, eta, bueno, gero oso horretu horretakun, igez, Plasentziako taldiak, 1936ko taldiak, elatuzan taldiak, egirako agintazpen. Aurrako guia, lanian gende, eta ya, aurrera dut zegoan liburua, baina, gero material hori da egiza esan, pasatu batzuetan eragin dut. Bueno, orduan, azkar zutearen, ez dut nahi hemen gauza duzen bate, orduan, Joan ez pixka eta saltzen, eta oso importantzina, pero nabar mendu nahi dugu zen egin, eta? Hau da, bertzua, eta bueno, nik berbain nahiko nuke pixka, bere egin politikoaz, integrizmotik agertzaletasunera esaten dugu,
Ze gure aitzitza, lehenengo amabost urtekin, eta hori sorpresa bat izan dara nintzako, aurkitzu du marriteko dokumentazio baten, marriteko dokumentazio egunkari baten, azaltzen da, Gaztedi, Partidu Integristako Gaztedizia fundauzenean Gipuzkoan, lehenengo batzorde horretan, azaltzen dira bailara bat behitzetikan gazte bat. Eta bergaratu bailarari gure aitzitza gartzen da amabost urtekin. Amabost urtekin Donostia da juntan, baina bergaratu interristen ordezkari moduan, gazte interristen ordezkari moduan. Amabost urtekin, ia beratu una bederatu izan zan hori. Eta gero, amaik garako, agartzen daia, beste papel batzuetan aurkitu dugu, lehenengo uriburu batzar, lehenengoan ez baina, lehenengoetako uriburu batzarrean da, EAJ-ko idazkari azaltzen da plazentzia. Orduan, hor dago, ibilbide bat, eintze bana, ba, jende asko, Gipuzkoan, ze, Eusko Alderdi Jeltzalea, baki zuen ez, ba, giza izan sortu zen, baina Gipuzkoan, gerotxo joan zen, sartzen. Gero, zinegotzi etapa bat dukitze da, baki zuen ez, ba, hogeta maitatiko eta mazila, gero preso erua eben, eta gero etxeratu osteko urtiak, iruro eta lauan egin arte. Bueno, gure etxitza zehatzi zan amazazpi urtekin ja idazkari, gure biru bat zarria, ba, seguramente izango zan, ba, eskolia zeukalako, zela batxeko eskolia zeukan, ze, bera, orduñako jesuitzetan egon zan ikasten. Ez ba, familia beratzeko azalako, baina bai, bia duze berako orduñara, ba, lan haitxearen truke, zukaldian etxezen aldana, eta hango ikasleen zerbitzen ibiltzezan, eta horren truke eskola kartu zitzuan. Eta hori ikusten da, ba, daukan letra autoria, eta, bueno, ikusten da, ba, jantzizia zala. Orduan, ez dakit, jendea askori esaten dut zitzena da, zelako importantia da, etxietan daukauzen karteri eta, ba, daukeri importantzia emotia, ez dia gota biar, gauza zarrak eta ez dia gota biar. Gauzak merezidabenak gorde india dira eta horretaz jabetu gara ondo. Orduan, nire tesi zen zer bada gutunen garrantzia, gora ipatzia, ez da? Eta beste batzuk be, konbidatzia, materializadorren jaritzera. Ezagutzera mobia dira, ez da? Orduan, horren lekuko gure karta horretan agertzen dira, lehenengo jaio esenarro berak entzuan aipamen bat, Baina karta baten azaltzen da. Ya digo yo, vale más una carta escrita por mi madre, entre borrones, manchas de café con leche y faltas de ortografía, que una carta escrita por un abogado, porque no hay carta que dé tantas noticias como las que escribe mi amacho. Quiero pedir a usted que hay chichate la urgencia kartia dukitzen zebala, asteroko, ba, desiatzen egotezan kartia jasotzeko, ba, preso guztiak moduan, ez da? Etxekuen berri jakitzeko, beste dudari batzuen berri jakitzeko, eta, ez da? Nahiz da, zein zuria eta bazegoen, Baina, hori, horrek aipamin horren familiziari eitzen dutzaz behin da berriro. Yo te prometo escribir todas las semanas, y aunque no tengo noticias, cuando menos verás mi letra, y tú me sigues escribiendo con todo lo que sepas. He recibido la carta de los chicos y me alegraría tener noticias de ellos y de todos vosotros semanalmente. Tú, en cambio, me has de dar noticias de los chicos y de los cuñados como lo vas haciendo, pues cada día estoy con deseos de saber algo nuevo de cada uno de ellos. Yo, aunque cada día quisiera tener carta vuestra, paso media semana releyéndola y la otra media esperando tus noticias. Solo vosotros y vuestras noticias me consuelan. Hori kulturen garrantziaz, aurrera ingo orduan. Aipatzen duen da lehen espazio, da luzeko lehen abertzalia, egitza esan, Sabino Aranan garaitzikan ja, 1800 eta laberetan da dagoan, azaltzen da, Gregorria ban egitzen bilera batean, Sabino Aranakin berakin plazentzia eta bat, Luis Aranguren izaneko bat. Eta gero, kuriosua da, abizen berdineko beste persona bat, ez dakik bat, nahi edo zer, 1800 eta laberetan beretzitzen, Amerikara juntzen, iesi, ba, eukize badako, liberalekin, zer bat, atazka bat, edo, eta izan zan,
artikulu bat eta zeban honek, Timoteo Aranguren honek, artikulu bat eta zeban Bilboko egunkari bate, baila garrauan eta kontra. Ose, bandez ziren danak, interesa bat ziren danak. Zikini bat zean, eta liberarekin, ezak, joa hieren, ero, bueno, zeo zeo zoko gara gertatu zean, eta hiezen zelan Amerika. Gero mila edatzen da laurako ja, Gipuzkoako jeltzaleak edo jelkideak izeneko dokumentuetan, Euskal Herriko Unibertsitateko Historia Garaien Direko Zuzendariak egindako lan batean agertzen da, Plasentzian, Santos Basauri, mila edatzen da bosterako ja Inatia Aranguren, Azizian ordezkariziak bidaltzen batzordietara, Gipuzkoako eta batzordietara, eta ja urte horretan eratu ziren ja lehenengo liburu batzara. Eta lehenengo bat ofizia sortu zen 1908an. Eta gero 1909an, ondiokan beste guzti honek agertzen dira batzordian, Plasentziako EAJ-ko batzordian, eta urte horretan lehen izan duten moduan, gure aitzitza, zegoan interesten gaztiekin eta Donostian. Gero, hamaikarako ja, berabe EAJ-an azaltzen da. Orduan, esan duguna, 1909-tik hamaikara, hamaikan idazkari, gero ekizitxuan beste kargo batzuk, hogeizan lehendakari, gero zinegotzi, hogeita malautiko hogeita maaseira kenduta, zer horre inabilitagin zitzuen, eta bere izan zen, Komunio Nazionalistakoa, etorri zen nian zera austura, baina, 1908-tik ja, alderdizia batzeko bilera guztietan eta batzak hartu zen. Eta gero nahiz eta gero batasuna etorri zen, 1908-tik. Bueno, gero batzokizia, ze izan zen batzokizia, gara horretan, batzokiziak oso importantzia handi zeukizelan, batez ere, herriko giro kulturala eta bultzatzeko orduan, ez da? Antzerkizian inguruan, eta egon zen berpizkunde bat sekulakoa, ez da? Bueno, dano daki gori, eskoletan behar zitzen da lehenengo materialak euskaldunak, eta euskarazko liburutxo batzuk, eta ba, bueno, hau ez da basko. Eta gero, udaletxian ja sartu zen erako, hogeita maikan, ba, berako bizitzuan, kargu ero ardura diferentia, bera izan zen, bigarren teniente alkalde, orde bigarrenak, eta jaietako batzorde burua izan zen, hogasunekoa bebai, beste momenturen baten alkalde papela behintzeban, eta bueno, bere ardura nauzizena izan zen eziketia. Herriko unien eziketiakin oso arduratuta egontzan beti, eta Espainiako gobernutik etorri zianean proibizinuak eta debekuak eta berak modua bilau zeban eskola religiosuen imaristeri bat ezbe laguntzeko. Eta izan zen, diru laguntza zuzenekoak debeko zituztenean, itzeben, trikipaino bat, eta bilau zeben, eta zan, elkarte bat sortu, gurasoen elkarte bat, eta orduan bideratze zeben, udalaren dinu laguntzia elkartian, bitxartez. Eta hola, joan zan, urte batzutan, gero ja, proibidu zitzuen arte, eta bota zitzuen arte, maiztak, ez da, itxi intzian eskola, dutak zuen ez. Gero gerria sortzen da, eta hor ikusten da, ba, gerria piztu zanean, ba, hau, ez daukat esplikau biharrek, hor berdian ikusten duzu eman paurretan, paseitzuk izan zian, hartu nahi izan zintzuen territorizuak, ez da, urdinean da, nazionalak zer zeuken hasieran, eta hasieran Madrid, Andaluzia eta Gipuzkoa hartu zintzuen. Horrek izan zian denengo jomugak, ez da? Eta, bueno, hemen frentiak zelein zeban aurrera, eta Plasentzian, gaurko egunez, sartu zian, oindala lado behi urte, eta gero frentiak bastante denbora irau eban hor. Urrengo urteko hor ikusten da, martxora arte, martxoan amaiera arte, maiatzer arte, eta ekainera. Bueno, haitzitzak beran bizitzan ziar bi erabaki haundi hartu behar izan zitzuan. Lehenengo behar izan zen, berria piztu zanean, Plasentzian jendele askok alde eban. Kalkulatzen da, biztanlien irutik batek alde egin bala, ez da, bizkaien. Eta arduradunak bebai, arduradunak bebai. Eusko Alderdi Jeltzaletik egon zen zer bat,
agindu bat herriziala lagatzen azkenak izan ziziala eurak. Beste batzuetan Irunen eta ba gehiegik herriza batzuk pasauzian eta orduan eurak izan ziren azkenak herriziala lagatzen. Eta irailaren 20an antolatu zen azkeneko trenean, kuntian, ba, beran zenia, Iñaki eta Nikanor, bina hor zitzenak, ba, peligurra egualako, ba, frankistak sartzen zianean, aretanak hartuko erte zitzuen, ba, euren tropetarako, ez da? Iñaki kamazortzi dut ez zeuzkan, eta Nikanorre kamazi. Eta bi aregi aldu zitzuen, ba, beste tiu, atatia, eta, bueno, beste zenide batzuekin, ba, biztaila dira. Eta etxitza, ba, etxekizan zein, eta eskatu zuen, laguntzia, etxe barruan, aitzari, abadera etxe barruan zuten esun daupa, eta hori izan zen bere lehenzgo eran, zera, erababiza. Eta tindre joka etorri zaton alkatia. Eta ira zentro eta zuten alde itxia, baina azken nigo minutuan zentro zela, epera benitzu ingo zela. Etxe barruak izate zuten da, abade horrek datanak bildurtu eta hiri etxak ezer pasako, hain religiosua zen, akzion katolika, adorazion nocturna, eta horretzen denak zartuta zelan, bora da, inoretzera behitzaten ezer pasako jakoni berari. Eta bera, duda da sozio pasen, eta enara etxape esartzen, bora da, momentu zaila ziala eta ezin sozala lagundu. Hori, berak erabaki bine, bera. Zaspizene ala da, Andrea aurdu zeuan, eta ba, erabaki eban azken nigo minutu, bak eratzen. Orduan, alkatiak eta jarri ere, eta berak eratu izan. Eta izan zen, ere bako bat, txarra, ero, bueno, gero ikus izan nangatzi, ba, bueno, okerreko era txartu zela. Zeki uzu. Kontua da, sartu zen nian tropa, jano eta bizan, bai ja, lehen notikan beran bila etorri zela. Eta egon zian, bi edo irugunetan, ba, sekulako jasarpena itzen, eta, bueno, ba, oso behizu pasau bera etxen, ba, eruan zeren hortian, ez da, eruan zeren horretak hostian, eta berakin batera, eruan zitzu bera esposau, eta eruan zeren etxerik etxe, beste diren bila. Lehenengo Lazaro Trebiño, eta gero Gabilondo, Gabo Lazo. Eta irurak eruan zitzuen batera, eh? Azte itxila lehenengo, eta handik antorreza. Orduan, bueno, izan zen, gozaltzen zeuan, momentu horretan, eruan zerenian, eta eran ama, ba, txuria katilioa zinak, inera batzatik, joan. Ama, jaizu, hartizu bero, ama etxizu gozalizia, eta esan zotzela, no se preocupe, senyora, que volverá al instante. Eta hori, gero, akordatzen da horrekin bera, bakata askotan, eta momentu askotan akordo zen. Hau, hau da, kartzelatik idazten damen lehenengo kartia, inoketzeban pentsauko orduan, hainbeste denbara itxera zoianik, ez da? Hora Tolosatikan, urrizean eurreta maikan indakoa. Rudak haula, eh? Eta hemen agertzen dira Esperantza, Matilde, Andra, Kuntziala, Bizitxara. Iru horren Bizitxara, ez da? Bueno, hemen, hau, Nikanor eta Iñaki, hau pizkata aurrera, Plasentziako lehenengo udari batzu. Eta gero, haitxitxa erua hemen, Ondarretara. Eta Ondarretan bizitxuan hilabete batzu, Uztailean, sententzia etxarazan hartian, ez da? Eta sententzia horrek gotatzen amabi urteko zigorra. Amabi urte, ba, Frente Popularari laguntziaren. Eta kondena hori betetzera, bapia duelen San Cristobal. Eta San Cristobal, Irun, akizu ezela dagoan, Iruñatik 11 kilometrora, eskaba oso gartu da, eta jende asko, ba, ez da bezagotzen, han zegoen fortifikazioa, ez da, 19. mendian indakua da, eta lehenengo inzeden, ba, defensarako, baina, gero, abila zinua eta sortu zenean, konturatu zean, olako eraikuntza batek ez zebala horretarako balio. Eta hasi zian laster, ba, presondegi moduan erabiltzen. Baina, ja, gerra horretik gane, ministroak eta ja, esate den, hemen, etziela, baldintza proposa betetzen, eta itxin biazala, ero bestela, komen izala, ba, egokitzia, ero, en fin, mugia zan, ba, zeireun preso entzako. Egokitzia izan zeikiala, izateko tamen. Ba, gure haitzitza eman zerenia, 2400 zeren, kartzela honetan. 2400 preso,
baldintza oso oso horretan. Bakoitzak metro kuadro bat zeukan lotarako, 25 metro bakoitzian, 25 lagunek itxe zenen dut, etzeban kontxoilik, etzeban eserez, bueno, sekulako meradia, neguri gotzena izan zen, 17-18 erako negua, eta, bueno, txikiken iztia zen, bueno, kontau ezin dut negua, eta horret danak izan, ba, Morales, danak, ba, jota egotik, ez da? Eta, etorri jako, bigarren erabakizia hartzeko ba, momentua, eta izan zen, han sortu zen, 2018ko apirilaren 2022an sortu zen, iesaldi zen. Iesaldi horretan, izan duten moduan, ba, 2005 preso zeren, ba, pilatuta, taulako baldintzetan, eta amazo, bueno, ba, talde batek, baldintza txarrenetan egon talde batek, iru mailatan zeren brigada, bueno, antolatuta zegoen, eraikuntza diferentietan, baina brigadak deitze zortenetan, iru mailatan zegoen antolatuta presonde gizia, eta bera honekuan zeren antolatu zerenak iesaldi zen. Zian, bueno, ba, pasionarian lagun bat, ezagun batzuk, eta Barandion jauzi ziana, Barandioko subizia, subizia botatzera, puntzian, komando moduan, Frankon tropak Bizkaian sartu ezitzean eta antxe harrapau zituen. Horrek izan zian, gero preso zedela, iesaldi ze antolatu eren. Domeka gabe batean, ba, lortu zeren vigilante gutxia hor zeuan, eta lortu zeren, ba, ba, ia kalterik inbarek, egiz ezen, bat ilein zan, guardisa bat ilein zan, eta ja, zabatu zituen atieko. Horrela jendia pentor zeban, batzu pentor zeben, ba, ba, egin da dago, ez da? Egin da dago, ja, pagoia, ez da? Libre. Baina, zeren mendipunta aretan, kabazan, eta kanpotik ez zeuken laguntzarik, inungo laguntzarik ez zeuken, ez egizien nora joan bidezien bez. Eta, elgur gozan, Frantziara. Frantziara egiz. Frantzia, zeuban, ba, kilometro askora. Eta, ez zeren antolatuta orduan, asko, iesari egon sotzan, mendixan bera, baina beste askok ez zeren jakin zerren. Eta ibilizian urten sartu. Urten sartu. Pentsau zelako nerviosismoa zelan segitzuan deitzu eben algoko errezetatik tropak asizian igotzen mendizan gora. Eta duan geizienak geratu izan barroa. Gura etxitzat partien. Hortan beran bigarren erabakizarra izan zen hemen behin geratzia. Baina hain asma hori eban. Zer, ies intzenen artian 200 tapiku bide bazterretan zituzten, beste guztiak hiru izan ezik harrapo zituen bueltan eta ekin zituzten baldintza oso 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 gogoratzen biluztu eta ja zuloaretan sartu zituzten batek jateko barik eta bueno, oso gogorra izan zen. Eta ondiokan be, ontxe, aurtengo urtarrilean dian, azaldu dian, berreun da piku horren azken gorkuak ondio arantzadi aurkitzen dago. Zer, inguruetako horretzako jentia baratu eta gauzanik izin duitzen dira, baina, bueno, gutxika badoiaz, ezta, urtetzen. Eta, gudako proba bat, ba, iesaldi hau etzala antolatu talde txiki horren artian bakarrik. Beste, gure atzitza zuen, hirugarren brigada. Bi solairu gora. Baina, hirugarren brigadate, jakinean zeren zeo sekertatzeko zoiala. Eta zer atxi, ba, hemen ikusten danez, ba, berak etxera indako karta batian, amaika egun lena, eta ez dakize, noiz pasauko dan, baina zeo ze pasauko dan, susmoa badauke. Eta eskatzen dago, Parisen bizizan bere koinata baten elbidea, direzinua. Zer atxi, ba, esperantzia zeuperako frantziare egizitzeko. Baina, karo, kartan ez dago esaten Frantziako elbidi eskatzen da benik, baina esaten dago, esaten dago. Eta, bueno, hau da, San Cristobal gaur egun txela dagoan, eta urtero etxen da, txinparta elkartiak antolatuta, gube paskidea gara, etxen da, menaldi bat, urtero, egun horretan. Apintiaren hobeta izan. Iesaldi hori, ba,
saio hortan parte hartu zeren, nen omen ez ezta. Eta gero, pasau zen, ba, hainbeste presoki baitzek izen zein, eta orduan erabaki zeben, bueno, obispoa etorri zian, oratxea erosan obispoa, etorri zian bizitxara, ikusi zeben, beretan zelako balditzetan zeben, azkenean, horrek izan zidan arrazoia, iesaldi hori antolatzeko. Desespera zinua izan zan arrazoia. Eta horretaz konturatu zian, eta konturatu zian bebai, ba, kartzelako zuzendaritza, ba, sistema bat deitzen zegoela, dirua zertzeko, ez da, xautzeko. Eta zan, presuen jateko dirua, eurak geratzen zian, diru horrekin, eta gero eta diru gutxiaokin emote zuten jaten 2500 presoi. Eta ekonomatuan, ostera, saltze zituen jatekuak gero eta kalua. Orduan, batu zeuken zuertia, etxetik, dirua jasotzeko zuertia, baina beste asko, Kastillatik eta etorritzako gazte jende mordua zeuan, etxian etxekizen bizizian ibez. Eta ere jambia zeben, zeuan. Eta, bueno, ba, dana bitxos deteta, urzikina, eta batzuk bat ezean, argizia etzegoen lekura aurra jatea. Ez ikusteko zer jatean analizian. Oso gauza gogorra. Orduan, beste honek, talde hau irailean eroan zeren San Simonera. Artu trenetan, handi bajatu zean, oinez, sartu trenetan, 12 urteko kartzela zigorra zeukenak, ero gutxia. Sartu trenetan eta 40 ordu trenian egin da bero, haien gauzia, San Simon irla. San Simon horrek usten dozue, Rias Bajasen dagoan izala da, eta eurentzako izan zen, ba, infernutikan zedura batian mundua, ez da? Ze azkenian hor, pasia horitze dure, oso txikisa da, oso txikisa, baina, bueno, behintzat, ba, arnazia hartu eta pasia horita hitz ezeren. Hori bai, famen izak horiek etzeden ikusi urte eta egizan. Inorez. Bueno, gero, hau preparau neman pizkat, goizen egin eman aurkezpen erako, pizkat esplikatzeko gerrako kontuak Franko zenbakitzen, ez? Ba, zenbat indiako lantzian, zenbat esiliatu, bueno, horrek guretako ezagun hau dira. Baina, esaten nahi da, ba, presuen aldetipe, hainbeste preso eguala, Espainian, ba, gerria amaitu zanean, ba, konturatu zian, ba, bia zitzuela lanbidiak, bidia konpontzeko eta hainbat gauzatako, eta zirela preso larregi. Horre hori bekostu bazen. Orduan, asma uzenen sistemia zen, kondena, pizkat, feisten joatia, eta zigorran betetzia, lan nahi zian nintu. Eta orduan, hasi zian, presoa gutxinaka urtetzen. Eta kondenak murrizten. Gure etxetxaribek, murriztu batzen berrogei zen, 12 urteko kondenia, 3 urtean geratu zen. Eta 3 urteak betuta zeuzkan, baina partian hilabeti eta dukiz zitzu. Eta etxera bueltia izan zen, pozik denak, ondiope, jendea sofalta zen herrizan, eta, bueno, aipatzen da liburuan, hainbeste persona aipatzen dira. Hau ez da, etxera luzeko jendea, historizia ikusten duzuen ez, oso zertuta da, zentrauta da, gurea etxitxean liburuan. Baina, egizala, liburuan agertzen dira Laureun izen. Laureun izen, aipatzen dira liburu guztien zia. Orduan, herriko jende asko beha agertzen da. Eta daukazue, liburua hartzen badin badozue, amaierako horrizetan, unibertsitateko historia garaikideko zuzenean izan Mikela Ikuruk hola eskatuta, egin duguna da zerrendatu izen guztiak eta ikini bakoitza ze horretxan azaltzen da. Ze, euskal liburu guztiak, liburu bat irakurri miarri, norbera, zenidia, erotaguna, ero ikerketa bat itzen, zabiz, eta persona baten interesadokazu eta zaukazu liburu guztiak irakurri miarri. Orduan, bueno, hau izan zen, haitxitza zela etorri zen, bat flakatuta, guztiz flakatuta etorri zen, azkeniko lanen zeban, azkeneko denbora gutxi zen amantzen bat profilko zen lanian. Eta egizela
hor pinoten erretratu hori goikua da Parisekoa. Azkenean egiz esan zeina horrek erabili zituen, eh? Erabili zituen noizbait ze eurekitzen viaje ilusiena izan zen Parisera, Beran Andrian Aiztia Martinen nagusitzen handizi izan, eta Iñaki eskontu izan urtean, 1912an, okerrezpan hau, funtzian Parisera. Eta, bueno, eta, dekua da, bere azkeneko errazki izan. Eta gero, bueta osanian, azpimarratu nahi izan dut, bere euskal txale zera, hau liburuan be, asko azaltzen da, bere liburuan, eh? Fernando Plantxetarra egin zanian, baterak zelako parte hartzia eduki zeban, ze ez da behiratu sortu zian, en fin, gero bertzo biltzaile behi izan zan, horrekari ditu zitsuan bertzo asko, eta gero berak politika honen izela egin izotzen amaieria Eusko Gogoan, Ameriketan ateratzen zen beste aldizkari horretan, berak bertzotan, berak egin izotzen amaieria, baina hartian gero beste lehen bat epe erantzun zeban. Eta gero, bueno, amaitzeko, zer ni urri negin gune zer, edo zer. Ez baina, zurekartu ez du, nizka? Balkatu, eh? Ez, nire bat, balkatu. Ona erdu horretik, lagostasue atzera hitzen pizkat. Atzera hitzen pizkat, ze, darekin karta, bi aipan etxo, nahiko dutena, Josenek irakurtzia. Bi kartan zartizia dira. Aber, kapaz mehizen aurkitzeko. Hori. Bai. Eta saltzen, ez dakiz egatekan, baina uste dut galdu indogula diapositiba hori. Orduan, eta Gabon kontau dugu ba, San Cristobalen emantzianean, ez dago negu gogorra izan zen, hor, etxera jatzen karta bat den, karta horren zati bat, irakurtzian nahiko nire jozen. Me alegro mucho de que todos se encuentren bien. Y ya que no me es posible mandaros ningún obsequio y los chicos no pueden recibir el aguinaldo del padre, debéis hacer lo siguiente. Por Nochevieja debéis de colocar un plato en la mesa como si estuviera presente. Y el postre que me corresponda repartirlo entre ellos. Y en aquel momento una pequeña oración para que el puesto vacío sea ocupado cuanto antes. Bai, pizkat kontestutik kanpo geratu da, baina adieraztean egin duan, zerako danazan jainkoaren eskulagatzia beran bizitza, eta dana feria, eta dana behiz, ez da? Zer, familizia bat egiten, berari lagundu nahi zen, gestiñoak egiten, edo agertzen lagundu zehizioen, baina ez zeben asmatzen. Eta berak esatez eban, ez zebala ezetan sinisten, bakar-bakarrik, jainkoren eskula bat ez zebala beran bizitza. Eta hori da bertzuan bere esaten da benen ez da. Eta duan, hori importantia da. Bueno, hor duan, honen amaiena moduan, bueno, lehenko amaierea, emakumia. Protagonistia benantzio da, eta beste protagonista bat dupe, bada, familia guzkietan ontzian moduan, eta izan zian, Andra. Andra,
Ba, zei, zer ez, ze etzeben egin, ez da? Eta benantzion kasua, dukizitxuan bi handa, bat beran Andrea Esperantza, eta bestia beran Arrebia, Mojia, Katalin. Eta bizien artean sekulakoak izitzuen, sekulako Juan etorrisa, sekulako zerak, bueno, ba, egoera horreri aurrentzeko, ez da? Esperantzak, ba, benantzio, unbetzik izio bize bainean, ba, bakarri konpondu behar izan zen, ba, medikuak ez zarako kasurik egin nahi, gizonak hartzen ez duka dago. Eta esan zutzen, ba, konpondu zeia zerakin, praktikantian handriak. Eta praktikantia leo durako, peruan ez zegoen. Eta lagun bizea, eta ebarreneko lagun bizea, ba, konpondu zian, ba, sortzera nindua egiten, esperantzen. Eta benantzi izan egin bizetzen. Eta gero, erain hil eta hile bete perdira jaio nintzen eta niri begin sosten behar nintzen. Eta nik, ba, txikitzen, ba, oso gehizkiru ba, eman hori, ze, ikastola da, izan azia, ba, Ion eta Mikel, ez da, zeo, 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 eta nire nintzen behar. Bueno, bazuan hartza dut, beste bat zera. Baina, esatzen nahi dutena da, ba, bero atentzako, ba, gogorra zala izan nahi dutena. Baina hori ez, hori ja, izan da edadian, apetan nire galako, eta nire ligura urtetelako, eta hori oso posi nao, eta hori, ba, hori beste modu bat ikusten dintzen gauza. Horda, bueno, ba, diapositioa nekin, ba, nahiko dut pizkat, akordar nahiko nik pizkat gandu ekin, ez da? Eurekin zera. Gure etxian, momentu batean, Hori bai, kontxo hori ezkin. Bueno, maitzen gare, osea, que... Bueno, esatean egoten da, momentu baten, jaldarneko etxean, bizi izan ziala, amazazpi lagun. Bizona preso, bi nauzizak etxetik kanpo, inon notiziarik ez, eta etxean amazazpi persona. Bizka etxikan, ja, jentia, bueltan etorri zanean, ba, koñatu koñatak, eta haren uniak, eta beste, bueno, ba, eusoko haren bat, eta amazazpi persona. Eta are izaten gure zuen. Eta ez da esto etxea espezial bat, hori etxe asko zanpazio zen, eta gure etxe zanpazio zen. Hortuan, ba, akordoen behar dago gauza horrekin, hori zen. Eta hortuan, liburuari amai egia emoteko, ba, zentuan edan, ba, lehen dut, bueno, zer diferentia hori dintxoan ez da, zer amaitxu liburu hau. Eta nirean nahi ba, nirean nahi dio gineak, ez da ostan, ba, amai egia ondo dintzen dian eban. Eta hortuan, dintzen eban, nuk idaztia karta bat aitzitzen. Eta izango da liburuaren amaieria, eta hori irakurreko duten. Ata. Aitzitza. Ez dakit, zein elbidera bihazuko dutzuten azken kartau. Baina landari amaieria egoteko modu egokizuna pentsau jata zuri zuzenian idatzi eta karta hori hemen txekartzia. Ez da horta postalirik hau eduan gorotzunik. Azkenian, zurekin harremoretan jartzeko sekulako gogua etorri jata. Hainbeste kaldera ingoan atzuk ez eta hainbeste dikurik kontauko. Kartela adizian pasatzen zen duzen kartak bezain gustora irakuriko dozulakoan bihartzen dutzu, on, espero ez dozun, hau, zaren lekuan, zaren. Lau urteko presoa dizentziak pasautako makurralde guztien ondoren, lebiratua tristetu inzatzen, behintzat, hola ematen da horretratuetan. Ondarretako, Ezkabako eta San Simoneko presoen lebirada makurren artian hilau izan zaitzu, baina lakuetan ez zaitzu sekulat topako. Kamaratik urri negoago zinean, lotzia eta pinturra eskutak nahi zen. Bai topautzaitu, ostera, letra dotoreko karpetan. Nire burua zure lekuan jartzen zaitu izan naiz, zarritzen,
zer egin golepia txitsakalako, eta ez neban beti asmauko. Antzerako egoerare bat biziz izango zenean, beturra zentitu dito zenean, edo urturi, edo zalantzatia hartu nahi zenetan. Etzen duan bizimodu erraza euri, baina zeinen bizimodu eta erraza. Zuk bizi izan dako makinatxoa pasartek, hanka hain gozostan kontakizun honetan. Baina helburua ez da izan tantanak kontatzea. Alatarek uste dut lortu dutela zure bizitzia berrera ikitzia, horitzutako papel zaharretatik hasita. Politza da egin duten bidea, eta gertu sentidu zaitu, denpora guztionek. Zure moduan, zure launa, zenidia, ausokua, erritxarra, belaunaldi oso bat. Bizitza da moduan, ikerketa hoben, indizian gora igotzen da moduan, izan da. Indizian gora igotzia moduan izan da. Aurkikuntza, neke eta poz iturri. Gauza asko ezin izan dugu zaragitxu, esate baterako, zu zeu etezinean Manuel Marfilekin alkarreri zorrixak entzen ibiltzen zana. San Cristobaleko hirugarren brigadako lehenengo nabian. Edo Patxi eta Salustiano Uriarterekin aingirak arrantzatzen ibiltzen zinean San Simoneko izan. Hala eta guztiz, etzinean urrin ibiliko. Aurrera egin dugu gauza askotan. Entzun da daukat, zuk telebizinua ezagutu zen duela eta orduak egiten zenduzela bentanaren magiziak txundituta. Gaur, aurrera bide askoz behizago da, gauz, imagina hube egingo ezen duzena. Gure artetik joan zinanetik, gizartian izan den aldaketan nabarmenena, sekularizazinua izan da. Onerako eta txarrerako. Zuek egin zenduen moduan, gorrotolari bizitzen saiatzen gara, egun ere. Eta edozein presok egiten dabe moduan, guk be txorixa dugu maitxe. Euskal gizartean urte ilunak pasau doz, zuk akaso aurrikusi zenduzenak zure azken urtietan. Baina horrepe gaizitzeko bidian goriz. Luzia izan da, eta zauri asko itxibarik tare ondiok. Baina etorriko da hori bet. Euskeriak eta euskal kulturiak aurrerakala unizia indabe. Zure zelen, zenea dabegi, enon ezin izan zota zuen goi maiako eziketia, zure pilobetako askok jaso dugu. Gaztienak euskera utzien. Zu, azken eztula, egin eta bi urtera, mila edatien de jureta zei, jureta zazpi ikasturtian, zabatu zan ikastolako lehenengo ikasgeria presentzia. Zure zeinietako batzuk izan zeren bai zer ikusizia sorrera horretan. Lehenengo ikasgera, izia klandestinoz alegez kanpoko aretan, zure lau biloba emontzian, aurrera jarretu zeren amabosten artean. Ikastolen aldeko apustua izan zen, eta asko jarretzen joku. Udaretzian bizi izan zendu ezen zalaparta asko, behin da berriro errepikatu izan dira. Simbol duen herria, estatutua, buru jabetza, larri japenak, errimaiako hainbat kontrekin batera. Euskal gizartia dan modua, zuk eraiki zenduan familizia be kolore askotakoa da gaur. Enborra ondo errotuta daukana. Ondo erein da lagazen duen arbolia, amamak eta bizi. Aitzitza, ba hori ze, eskerrik asko bizi izan zen duen bizitza oparioa batik, eta egun handi bat. Gracias.
tamen aldarte, hola peskate, tristean egin ezan baitzeko, ba, konbidatu zaitxuek, ba, kantu bat entzutera. Eta da, egoitzen amun honi bertuekin, igezbe, amintxe, beste digurua, orkestu zenuen kantar dut. Eta horretarako, ba, inuri tatarrak gara honak izan, aurrera. Behin nuke esan, kartak eta denak erdera zitsitsuela, alako euskal nina izan, baina esan zensuria itxikan, eken zensuria ez hieben nien euskeraz. Ba, tio denarek esaten da, dino, ba, erarrago betzen da, etxitxan hau zain zutia, esazoiaretan, daki zuen ez, ba, delekatu pase bat euskara zentzia, eta beraz, egin bia pase bat. Azkota gero, joan zentzia nien, bizitza da eta, ba, elkarari berba ez egin ezin da, asma hau ezin da egin eta ziren, haintzari erdera zeitzen. Baina, zomeriz askoten dertu ezin. Bueno, aurrela. Guerra va.
Inorak nahi bat du barek ikerozi, ama uste duan ipineko etxugu da. Okero entarrek, lanzkia gozatu behitzen. Bueno, tio, eta porfi, zuek falta zineten, baina akordua horregon da, eh? Osea, que badakitz hemen egon zariela gurekin, eta hola sentidu zaitzustegu, eta hemen daukazue bai zuentzako liburua, eh? Eta, bueno, ba, besarkada bat, eta ia gustatzen jatzuen bideua, eh? Agur. Bai, bai. Inurritos panas be dedikatoria bat. Bai, bai. Bai, zuek inurrito zeri, zuek. Eskerrak lera di,